Opari sorta hau da, bai? Badagoz guidu asko, beraz... A ver, aia pa... Badagoz opari asko orduan, beraz... ikastetxe guztientzako lego guidu kutxa bat daukagu eta beste hiru ere badagoz gehi Arduino kutxa bat. Hau da, orain DBH-koek erabili duten plataforma, beraz. Honelako bat sustatuko dugu ikastetxe guztien artean eta honelako hiru sustatuko ditugu porque beste zazpi banatu alditugu dagozelako guztientzako, bai? Beraz, hasiko gara banatzen, zuzen-zuzenean... Bueno, venga, el regato erentzako, txalo ere bat, joan erentzako, hemen doa bat... Carmengo ama, a ber nondagozen, Carmengo amakoak... Baina irakazleak, irakazleak, bende, badak izan gertatzen dara duan. Arduradunen bat, Carmengo amarena... A la una, a las dos. La guaseta y gastola, nondik dabil, nondik dabil. Irakasle den bat la guasetakoa. Edo arduradunen bat. Ez dago la guasetakorik. La guaseta a la una. Irakasleentzako, irakasleentzako. Ez dago la guasetako inore hemen, ala. Arduradunen bat. No lo quieren, no lo... ¡Hemen dago! ¡Va! ¡Txalo, bero, va! ¡La basita de Castola, Arantzako! No me repitas, ¿eh? ¡Urdaneta! ¡Colegio Urdaneta! ¡Hemen dago! ¡Arturo de Nenbar! ¡Oh! ¡Ignacio! ¡Orión! ¡Landako! Landako eskola, mesede, txalo bere bat, txalo bere bat, landako eskola. Beste bat, kamp teknologikoa non dago, kamp teknologikoa ardura dunak, kamp teknologikoa launa, hemen dago, txalo bere bat, eta... Lauroko hartu dut, hartu dut. Sobratzen direnak soskatuko ditugu, bai? Orduan, soskatuko ditugu... Iruzta? Haure. Soskatuko ditugu hauek hiru kita. Una mano amiga. Hiru ikastetxe desberdinetarako, a ber, venga. Papeletak sartzen ari dira. Venga, nork aterako duzuk zeu?